Parisera gaueko trenean joan nahi dut berriro. Abiadura trena okerrago datorkit. HTA okerrago datorkit. Trenbide sarearen heriotza programaturi aurre egiten saiatzen diren taldeen artean, badira bidaiatzeko sistema ustez zaharkituaren biziberritzea aldarrikatzen dutenak. Gaueko trenak etorkizuna duela uste dute erabiltzaile, sindikalista eta ekologistaz osatutako taldeok. Frantzian bezala, Espainian HTA autobus eta hegazkinen ohoretan hiltzera kondenatu dituzten gaueko trenak. Finlandia, Suedia edo Austrian babestu egin dituzte, azpiegitura eta zerbitzu berriz hornituz. Hendaia eta Donibane, Baiona, Austerlitz. Entzuten zaio oraindik Eltzergo taldeari Herrialde Berden diskoan. Kantariak gauean Hendaiako geltokian tren harturik, goizean goiz, Paris Austerlitzekora helduta hiria handi preso daukan laguna bizitatu ahal izango du. Iluntzean alderantzizko bidaia egiteko. Bi gau trenean lo, egun bakarra aski izan du Parisko enkargua betetzeko. Ondoko ohatze eta konpartimentuetan doazen herritarrei ere, saltzaile, turista edo edozein klasetako langile, ondo datorkie, erraz, eroso eta merkea. 2007ko uztailetik ordea, gutxienez hoteleko gau pagatu eta lan egun oso galdu behar dituzte. SNCF konpainia publikoaren Palombe Bleu, Uso Urdina, Hendaia eta Paris, Paue eta Tarbesetik barrena lotzen zituen gaueko trena eten baitu. Oraingoz, behin betiko. Frantzia zeuzkan 8tik 6 kendu dituen moduan, beste leku askotan ere desagertu dira gaueko trenak. Gurean, 10 urte dira Renfek, Donostia eta Bilbo, Bartzelona eta beste hiriburuekin lotzen zituztenak ezabatu zituela. Baina hegoaldean kexu handirik entzun ez den bezala, erabiltzaileen protestak ikusi dira Baiona, Paue, Tarbe, Perpignan eta abarretan, eta Europako leku askotan mugimendu txikiak sortu ere bai, itxitako gaueko trenak defenditzeko, berriro abian jar ditzaten eskatzeko. Oteen, ui otren denui, gaueko trena bai, kolektiboak, berrikitan dosiera beratza aurkeztu du gaiaz, gaueko trenak berriro abiarazi. Energia eta klimaren krisien erdian, zehazki 750 kilometro baino luzeagoko ibilbideetan, tren klase honek gainerako garraiobideen tartean etorkizunean jokatu behar duen papera aztertuz. Hegazkinak eta kotxeak direnez, oraindik ere nagusi 750 kilometrotik gorako bidaietan, agirantariek trenean inbertitzea erabaki zuten azken hamarkadotan, baina inbertsio osoa, kopuru izugarretan gainera, abiadura handiko trenbide berrietara eramanez. Kontua da, dirutza handiok xahutu dituen Frantziak, ez duela lortu garraiobideen gaz isuriak murrizterik. Bitarte horretan, hiria arteko intercity motako trenen azpiegiturak hondatzen utzi dira. Zezanik ez, gaueko trenak. Ez inbertsio, ez estrategia komertzial, ez lotarako bagoi berririk. Zerbitzua usteltzeraino. 2007 urtean, Hendaia Paris lineako gaueko trenen 153, edo bertan bera geratu ziren, edo oso berandu iritsi. Dena antolatu da inbertsioak eta bezeroak tren klasikoetatik HTA berrietara eramateko, estenean autobusetara edo hegazkinetara. HTA berriek gainera, laster erakutsi dute ez bakarrik tarteko herriak, baina baita erdi mailako hiri asko ere, gero eta bakartuago geratzen ari direla. Orduan egin dute lekuko agintariek presioa
distantzia ertaineko trenak mantentzeko. Baina ez dute aski lan egin gauekoak bizirik atxikitzeko. Ziurrenik beren buruetan ere hiltzatuta daukatela gaueko trena antigualeko gauzatzat. Erromantikoa agian bai, baina funtsean zaharkitua, iraungia. Aldiz, OTN eta beste zenbait elkarte ziur daude gaueko trenei gertatuko zaiela tranbiei gertatua. 1960 hamarkadan, hirietatik kasik erabat suntsitu ostean berriro modan jarri direla. Horregatik diote, hobe daudenak ez alferrik galtzea. Hobe, Austria, Finlandia eta beste zenbait lekutan bezala gaueko trenak modernizatzeari ekitea. Ordubetean 1000 kilometro. Horretan ari dira Austrian. Gai aztertu ondoren, OBB Ferrokarril konpainiaren buruak azaldu zuen gaueko trenen erabiltzaleak hor daudela. Ez dela nostalgia kontua. Ikuspegi komertzialetik eskari bat bazegoela konpainiek asebetetzen ez zutena 2018tik tren eta eskaintza berriekin osatuko dute han zerbitzua. Urteotan gertatu da trenbideetarako diru publiko guztiak abiadura handiko trenean xahutzen aritu ostean herrialde batzuetan ez eskatu horrelakorik Espainian kontabilitateak egin dituztela. Hala ikusi dute garraiobide eraginkorrenetakoak gaueko trenak direla. Koste eskutuetan datza gakoa. Ordainsaririk gabeko errepideak merkea dira aginte publikoek finantzatzen dituztelako inbertsioak. Hegazkinen usteko errentagarritasunaren oinarrian daude erregaien zergetan barkatzen zaizkien milioiak eta lekuko agintarien laguntzak. Abiadura handiko trenari dagokionez, SNCF-ek aitortua du Frantziako 180 lineetatik 80 eta 100 artean defizitarioak direla. Hori konpainiak dioena, zeren eta OTN-koen kalkuluetan Paris-Lyon da dirurik galtzen ez duen bakarra. Berrikitan, zalaparta handiz estreinatu dute Tours Bordele lineak. Ia 9.000 milioi euroko inbertsioia eta gero aipatzen hasi dira urtean 150 milioi gehiago gal ditzakeela. Perpiñan Figueres abiadura handiko tren kiebra ogasun publikoari kosta zaio 450 milioi euro. Kopuru txundigarri horien aldean, Frantziako gaueko tren guztien artean 2015ean 75 milioi galdu zuten. Baina bazituen lineak bere buruak pagatzen zituztenak kendu berri duten Paris-Hendaia esaterako 2011 arte. Gaueko trenak etorkizun oparoa dauka eta gaur ez bada bihar heldu beharko zaio berriro. Energiaren garestitzeak eta klimaren zoratzearen kontrako politikek hala eskatu dutelako. Baina baita ere 600 kilometro baino luzeagoko ibilbideetan bidaiariei eskaitzen dielako aukerarik merke eta erosoena. Ez hegazkina, ez autobusa eta ez abiadura handiko trenek konkurritu dezakete bere kontra. Kontabilitateak txukun eginez gero. Gaua lotan emateko aukerarekin abiadura motelagoan zirkulatuz bezeroari baimentzen dio diruaz gain denbora irabaztea. OTN-koek dioten modua, ordubete behar duzu 1000 kilometro egiteko. Ordu erdi lokartzeko, beste ordu erdi iratzartzeko. Herrialde eta eskualdetan komunikazioak hobeto antolatzen laguntzen du. Europa mailako mugikortasuna errazten.
garraio biderik ekologikoena da, fatxadakoena. Lanpostuak ugaritzen ditu, bidaiariei zerbitzu anitzagoa eskaintzen dielako. Eta merkea da, herritarrek gero eta gehiago begiratzean diote garraioaren prezioari bidaiaren iraupenari baino. Gaueko trenaren aldeko elkarteak oso minoritario izanagatik lan handia ari dira egiten zerbitzuaren aurrera begirako hobekuntzak proposatzen ere. Tiketak erreserbatzeko sistema hobeak, trenen edukiera handitzea, linea berriak sortzea Europa osoa zeharkatzeko, tarteko geldiadiak ugaritzea, autoelektrikoa indarrean datorrenez, bidaiariez gain kotxeak eramateko zerbitzuak osatzea, dutxa eta bestelako zerbitzuak hobetzea, uhartetarako ferrietan bezala bidaiatzeko aukera ezberdina eskaintzea, batetik etxanda joateko logelak eta bestetik ibilbidea eserita merkeago egitea. Beste gauza askotan bezala, trenetan ere iraganean egon daiteke etorkizuna. Abiadura handiko trena askoren porrotak lagunduko dio.